martxoaren 16an kontsumitzaileen eguna izan zen, eta hori dela eta Iratxe kontsumitzaileen, Nafarroako kontsumitzaileen elkarteak inkesta bat egin zuen kontsumitzaileen artean eta emaitzak kaleratu zituen. Horregatik gaur Mikel Bezunartearekin egoteko aukera dugu Iratxeko ordezkaria. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Ongi. Betiko martxan. Bueno, hemen ditugu inkesta hoien emaitzak, ez? Bai, azken urteotan, ez dakit noiz hasi ginen egiten, baina ja azken urteotan eta kontsumitzaileen egunari begire, atera izan dugu beti inkesta hau, eta inkesta honen emaitzen berri eman dugu egun horretan. Inkesta egin ginen, otsailean hasi eta martxo bitartean egin ginen, eta erran bezala datuak 16an kaleratu genituen. Gu datu propiok baditugu, ze gure datu baseak ere baditugu, gure datuak hartzen ditugu, gure reklamazioen arabera ere gure ondoriak ere ateratzen ditugu, baina ikusi ginen gure informazioa osatzeko egoki izaten altzela urtero egitea inkesta bat, eta holaxe, aurten ere horrela egin dugu, eta nahiko datu esanguratsuak izaten aldirenak eman ditu inkesta honek ere. Eta zeri buruz galdetzen da? Jendari galdetzen zaio, kezkei buruz, konsumo kezkei buruz, konsumo erreklamazioi buruz, arloka jendeak edo arlo bakoitzak jendeak nola baloratzen duen, galdetzen zaio jendai. Gero konfiantzazko erostokiek eta sektoreak eta konfiantzai buruz ere galdetzen zaio jendai, eta bertzelako informazioa ere eskatzen zaio jendai, alegia ze irudia duen egungo konsumoai buruz, zer hobe litekeen, eta hori dena galdetzen zaio jendai, eta hori da gero inkestan ikusten dena. Eta galdeketa hori nola egiten da? Zies enpresak egiten du Nafarroa osoan, eta aurten adibidez egin du 400 elkarrizketan bidez, nonbait konfiantza maila uniko 90 abortzekoa da. Altuanen ustez, dakita. Bai, erdia baino gehiago. Hoxe. Bai, orduan hola egiten dute, eta tarran bezala galdera horiek egiten ziote jendai, horiek emaitz edo horietara llegatzeko, galdera hainbat egiten zaio jendai, eta gero emaitzak kaleratu. Eta kezkeen inguruan adibidez, zeintzuk dira kontsumitzaileen kezka nagusiak? Kezkei buruz, eta nahiko nabarmen gelditu da, kezkaik handiena etxebitza lortzea dela. Ehuneko 54 erantzun zuten, beti ere erranen dugu, jendari galdetzen zaiola, gauza batzuk orain ere kezkak adibidez, orain ere kezka bere izanen du jendeak. Baina gero datu batzuk emanen ditugu, eta datuak dire 2017koak. Horregatik egiten da urte asmentan. Etxebitza lortzea da kezkaik handiena, ehuneko 54 dako, eta etxe bizitzaren inguruko gauzak edo produktuak edo zerbitzuak dire kezkaik handienak ehuneko 39 dako. Etxea lortzea errentan bidez edo erosita, baina edo modu batez nahi baldin baduzu, baina etxe bizitza lortzea bada kezkaik handiena. Baina hipoteka, argindarra, gasa, etxebizitzan inguruan egiten ditugun kontratu horiek ere kezka iturri handia da, eta hola adirazi zuten inkestai erantzun ziotenek, ez da. Horren atzetik erantzun zuten ingurumena, 24 erantzun zuten ingurumena dela
den kezkaik handina, eta bueno, gero osasun sistema eta janarien seguritatea, horren ondotik, eta horren ez horren, 5. eta 6. postutan izanen genituzke. Iratxek egiten duen balorazioa zein da, bueno, ez dela asmatu etxebizitzari dagokionez, bueno, edo etxe bizitzai inguruan egiten diren politikakin ez dela asmatu, eta bilatu behar dela bertze modu, bertze bideak, jendeak bere etxe bizitza lortzeko. Eta, bueno, hor, plantatzen da adibidez, errentan ematea etxe bizitza, gero erosteko aukera, baina ordaindutakoa kenduta, prezioik kenduta, bueno, hainbat aukera badaudela eta urratu behar direla denak, ze orain ere, etxe bizitza lortzea da kezkaik handina konsumitzaileen dago, ez da? Eta gainakoan, errandugu, horren ondotik etxe bizitzaren inguruko gauzak kezka direla, eta hor erran, bueno, zoritxarrez, argindarra, gasa, hau da, oinarrizko zerbitzuak diren horiekin arazo eta kezka handia badaola, eta ordan, seguri aski ere, bilatu behar dela modu bat tarifak merketzeko, batez ere, dirurik ez duen jendean dago, tarifak merketzeko eta gero kontratuak gardenago edo garbiago izateko, eta kontratazioen inguruan gauza honitza ere hobetu beharra daudela, hori da, pixket, iratxek atatzen den ondorioa datu ikusita, ez da? Erreklamazioak ere izan dira, edo horren inguruan ere galdetu egiten zaie? Bai, eta hemen gainera gertatzen da alde batetik, jende gehienak erantzun zuela, 42%, haitzu zen, bankuei erreklamatu ziela, gero telefono konpainiai, 136ak, eta ondotik argindarra eta gaz konpainiai erreklamatu zitzaiola. Eta datu horiek, erran bezala, datu horiek bat datoz guk gure bulegotan ikusten ditugun erreklamazio klaseakin, ez da? Ze gu haizu zen sektoreetako erreklamazioa dira nagusi gure bulegotan, ez da? Harritzekoa da, nahi baldin baduzu ikustea, osasuna edo osasun sistema, 4. postuan kokatzen duela jendeak, adibidez osasun sistemari 20% erantzun zuen erreklamatu ziola, gero etxe bizitzaren inguruan kejan bat edo erreklamazio bat egin zuela 20% ere errantzuen, eta aseguroi 14% errantzuen. Hor, ikusten dugu, datu hori ez datorrela bat gure datuekin, ze adibidez gu osasun sistemai erreklamazio gutxi egiten dizkiogu, baina biztan da, jendea bertze bide batetik edo, erreklamazio horiek ere egiten dituela. Gu aseguruak berriz, kokatuko genituzke osasun sistema eta etxebizitzaren gainean. Asegurei erreklamazioa honitz egiten zaie, baina, gaur inkestan datuak azaltzera etorri gara, eta inkestak datu horiek eman zituen. Eta zenolako kesak izaten dira? Kontratuen ingurukoak edo batzutan ze arloaren arabera, ez? Adibidez, lehen aipatu duzu gardentasuna eskatzen zai horren falta dagoela. Bai, gehienek erantzun zuten prezioen inguruko erreklamazioak, aurkeztu zituela. Niola arranta, erantzuten duna, zaku berean sartzen ditu gauza, diferentak sartzen ez ditugunak. Baina, gehienek prezioangatik edo prezioakin zer ikusia zuen zerbaitengatik erreklamatu zuela, erantzun zuen. Haizu zen, 122. 129 berriz erantzun zuen
kontratu ez betetze batengatik reklamatu zuela. Claro, kontratu ez betetzea aipatuta, claro, zako hori handia da, hor denetai sartzen aldugu. Claro, gero gixo zehaztuta jendeak erraten zuen. Euniko 17, informazio eskasa eman zitzaiola. Edo eman zitzaiola pentsatuta reklamatu zuen. Euniko 15, estafa edo iruzur batengatik erreklamatu zuen. Euniko 11, produktua edo zerbitzua ematen hasteko guna, baina beranduago eman ziotelako reklamatu zuen. Euniko 10, produktuaren kalidade eskasangatik erreklamatu zuen. Euniko 7, garantian inguruan egin zuen erreklamazio bat. Eta, orduan, hori dena zako beran sartzen aldugu. Dena azkenean da kontratu ez betetze bat. Kontratu bat egin, eta kontratu eta publiziaren arabera guk espero dugu kalidade bat, edo espero dugu kalidadean inguruan arazo bat gertatzen baldin bada, gero garantiak erantzutea, edo espero dugu adostu dugun egunian produktua ematea, edo espero dugu iruzurra eta ez izatea, edo espero dugu informazioa, produktuen inguruko informazioa nahikoa izatea, ez da? Hori, kontratu hortan sartuko ginuke, baina, hemen jendea bere isi zuen, eta erreklamazioak arrazoi ingatik egin zituen jendea behin. Izan ere, konfidantza maila esan dugu altua dela. Konfidantza maila sektorean arabera. Sektorean arabera. Jendean berriz ere berretsi du konfiantza ahondina ematen duten sektore direla betiko dendak edo komertzio tradizionala eta botika dendak, jendea aski ongi baloratzen ditu sektore horiek, eta berriz, horien ondotik ongi baloratua daude ere, bidaia agentziak, dentistak, jatetxeak, sektore horiek ere nahiko ongi baloratua daude, nahiz eta bertze horietatik nahiko urruti, eta berriz jendeak makurren baloratzen dituen sektorea dire, makurren baloratzen duenan, telefono eta argindarra eta gaz konpainiak, hori dire, makurren ikusia daudenak, eta gero, bankuak eta seguru konpainiak, hori dire, bertze puntuan daudenak, hori dire, irudi txarra dutenak edo gaizki ikusia daudenak. Eta adibidez, dendak, botikak aipatu dituzu, eta nun erosten du jendea? Jendean galdetu zaio gehien bat, betiko den erosketan non egiten den, noizean behin egiten duzuen erosketa hori, amaika modutan egiten alduzu ez da, baina ohiko gauzak, betiko gauzak, edo nahi bozu eguneroko erosketa hori, egiten da gehien bat supermerkatuetan. Uniko 28, ala erantzun zuen. Uniko 28, denda txikitan edo betiko dendatan erosten du, Euniko 16 erosten du hipermerkatuetan, eta euniko 8 udal merkatuetan. Hola, banatzen da, egunero egiten dugun erosketa, ez da? Horrek badu arrazoi bat, jendea gehien baloratzen duena da, hurbiltasuna, etxeko hurbiltasuna, eta atentzioa. Ordan, bi gauza horiek kontuan hartuta, normala da gero, jendeak erostea gehien bat supermerkatutan eta denda txikitan, ze hori dire etxetik hurbilen daudenak, ez da? Nik uste tendentzia hori nahiko nabarmen gelditu dela azken urteotan, ez da? Lehengo urtetako inkestetan datu bera, jaso ginen.
bueno, hori omen da tendentzi bat, eta hori markak eta hiperrek eta supermerkatuk eta ongi ikusi dute, eta hortara egokitzeko pausoak ere ematen hasia daude. Eta erosterako orduan portaerak aldatu egin dira? Bai, krisi garaiuntan edo krisi urte hogetan jendeak ohitura zenbait aldatu du, eta horri buruz galdetuta, 29 erraten du prezioak gehiago begiratzen dula, 19 erraten du toki ezberdin gehiagotan begiratzen dula erosi baino lehen, eta 13 erosketa erosi baino lehen gehiago pentsatzen dula. Zerrenda hobeki antolatzen dula, hori da jendeak erraten duna. Erreklamazioen gaira bueltatuz, zer da jendea eskatzen duena? Bueno, kontuan hartuta, edo ikusita jendeak zertaz reklamatzen duen, normala da ustea gero, jendeak eskatzea gardentasuna. Eta hori da, labur bilduz, jendeak enpresai eta lege egilei edo poteri gure politikoi eskatzen diena, ez da? Enpresei gardentasuna eskatzen zaie. Eta kontratuak honitzetan nahitan nahasia dire, publizitatea nahasia da, orduan enpresek nahita sortzen dute espektatibat gero betetzen ez dena, ez da? Gardentasuna orokorrean. Eta politiko eta legilei eskatzen zaie hori dena arautzea, nolabait kontratuak ulertzeko modukoak izateko eta konsumitzaileak azken finean ere informazio nahiko eta zuzena izateko erosten duen horren gainean, ez da. Eta hobekien baloratzen diren sektoreak zeintzuk dira? Sektoreak, azten aipatu dugu, denda eta sektorei buruz, erretan dugu gauza bera ere, sektoreak hobekien baloratua dauden sektorek aipatzen hasita eta sektore berak aipatu beharko genituzke. Botika dendak eta denda txikiek. Zergatik daude hain gaizki baloratuak, bertze horiek, bankuak eta aseguruak eta gas, argindarra eta telefono konpainiak, erreklamazio gehienak hortik etortzen direlako, eta erreklamatu duen jende gehienak horri buruz edo erreklamatu duelako. Eta biztan da ere egungo sistema, legeak, produktua saltzeko moduak ez dela egokia. Etxez etxe ibiltzea enpresak ibiltzen diren bezala, gaz, telefono eta argindarran kontratuak iteko eta ibiltzen dituzten moduak eta ez dire egokienak inondik inora, eta horiek ekartzen dituzten gero erreklamazioa honitz. Gero, banku eta, badakigu, bankuk dirua lortzeko eta arrisku handiko produktuak eskaini dizkietela konsumitzelei batere lortzen ez dutenak, eta gero produktu horiek ere arazo haunitz sortu dutela, ohiko kontratuak da hipotekana kontuena eta kontratu horiek ere arazo franko sortzen dute, ordan normala da gero jendeak sektore horiekin nahiteko nolabait ere etxita egotea, ez da, sektore horiekin. Eta gauza bera gertatzen da aseguruekin, aseguru konpainiakin, aseguruk espektatiba polit batzuk saltzen dituzte, hau gertatu ezkero guk erantzunen dugula, eta gero hoi gertatu, eta horitzetan aseguruak ez du erantzuten, ez da. Kontratuen inguruan zalantza honitz, baldintza partikularra, baldintza orokorrak ematen konsumitzaile ematen ez zaizkionak, ulertzen ez direnak, azaltzen dizkigutenak,
normala da, sektore horiek etxipena sortzea, ze sektore horiek dira erreklamazio gehien sortzen dutenak. Eta kontratuei konkretuki galdetu egin zaie kontratuei buruz. Ea zer pentsatzen duten kontratuen gardentasunari buruz edo nola ulertzen diren. 98 okerez banaiz, 96 erantzun zuen kontratuak ulergaitza direla. Ez kontratuak akzioenak edo produktu zai batena, baizik, egunero egiten ditugun kontratu arrot horiek ere ulergaitza direla. Argindarrana, bankuekin egiten ditugun kontratuak, aseguroekin egiten ditugun kontratuak, ulergaitza direla. Eta egia da, jendea batzutan ez dio duen garrantzik ematen, baina biztan da kontratu horiek ez ditugula ulertzen, egina ematen digute, egina ere saltzailearen neurrire edo interesei begire, eta konsumitzailea ez du ulertzen, ez dakit ze kontratatu duen, eta horrek ez bada lehenago berandugu ekarriko du ustekabe bat, seguro, ze kontratuaz helburu batekin egiten dire, eta helburu horiek beti ez dire betetzen. Inkesta guztia kontutan hartuta, Iratxetik zen nolako ondorioak atera dituzue? Labur biltzeko, ez gara harritu, datu zehatz bat edo bertze kenduta, datu hauek bat datoz guk gure bulegotan ditugun datuekin, baina honitz hobetu beharra dagoela, eta gure konsuma gauz txiki-txikiak alde batera utzita, gure konsumoa neurri handi batean gauza horietan oinarritzen dela, ez da, etxen inguruan egiten ditugun kontratuak, aseguruak, bankuekin ere, denok ere harremana badugu, eta orduen sektorik izateare gero erreklamazio gehien sortzen dutenak, edo arazo gehien eragiten dutenak, horrek nahiko nabari uzten du, oraindik ere honiz hobetu behar dugula. Lan handia badugula egitekoa. Baina gardentasuna oinarrizkoa. Dudi gabe. Gauza askoren artean, baina... Dudi gabe, kontratu bat iterakoan, lehenbizi jakin behar dugu zari garen kontratatzen. Eta hortara llegatzeko dudi gabe kontratu ulertzea ezinbertzekoa da. Eta ulertzeko moduko kontratu bat izan behar dugu. Ea hemendik urte bateratze emaitzak aldatzen diren, onerako? Nahiko berdintxo dire, urtetik urtera ematen ditugun datuak nahiko berdintxo dire, portzentai batek gora egiten du bizket, bertze batek bera egiten du bertze bizket, baina datuak bere horretan mantentzen dira, ez da? Gauza da, gertatzen bani bat zerbait, azken urteotan bezala adibidez, bankuak garai batean etxe bizitzan inguruan erreklamazio hauniz bagenituen, izan ere etxe bizitza hauniz saldu ziren, eta etxe bizitza bezala hipotekak eta horren inguruan dagoen dena. Azken urteotan berriz, bankuek etxe bizitzen postu hartu duten nahi etxe bizitzakin reklamazio gutxiago izaten dugu, eta bankuekin oro har gehiago. Zergatik? Azken urteotan ere badakizu, produktuen zenbait produktu ezbaian gelditu direla, epaitegitara ere jo dugu, sententzia honiz etorri dire, ordan bankuen jokaera ere nolabait zalantzan patu dugu, ez da? Eta hortik akaso ere, edo etorri da bankuen pertzepzioa aldaketa hori, ez da?
eta erreklamazio dagokionez goraka da hori. Baina, bueno, kenduta batzutan ere halako elementuk edo gauza gertatzen direla, datuak gainerakoak nahiko berdintsu dire, urtetik urtera. Oso ongi, eskerrik asko etortzeagatik, eta jarrituko dugu beste kontuekin hemendik 15 egunera edo... Ados. Hurrengora arte. Venga, arte.